Ah, hemen zaudete. Ba, ikusten duzu, ni ere hemen txenago Sanprobusa atzean, Elorregi Sanprobentziko biri bilgune honetan nora joan ez dakitala. Alde batetik, Bergarara joateko aukera badaukagu bertan, oso dotore elegante jazten dira. Hori bai, badakizue, ni baino dotoreago ez dagoela Bergaran inorra. Eta bestetik, Oñati aldera joateko aukera ere badaukagu. Oñatin lehenengo unibertsitatea sortu zuten, bertan sortu zen, eta badakizue alde horretatik oñatiarrak, txantxikoarrak oso jakintsuak direla uste dutela. Baina zuen eta nire artean argi gelditu da Debagoieneko herrien arteko trivial pike honetan galderei erantzun zuzenak asmatzerako orduan ez direla oso fin ibili, beraz ez direla horren jakintsuak. Ba, honena zuek erabakitzea izango da, bai, zuen ardura izango da, zuek erabakiko duzue, Bergara aldera edo Oñati aldera egingo dugun. Bale, Bueno, argi gelditu da, looken prest, bagoaz. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go! Azkenean, hementxe gaude, heldu gara Oñatira. Egunak kontatzen, ibili naiz ona etortzeko. Ni eta ni. Hori da, Debagoieneko herrien arteko trivial pikea martxan eta gaurkoan Oñatira etorri gara. Oñatiarrak, txantxikoarrak sasatzeko asmoz, ez dakigu oraingo aldi honetan nola moldatuko diren. Izan ere, orain artean, ez dira oso bisibili. No comment. Rest, bagoaz. Aitor, ekarrezu galdera izarraren izarra? Nola ez dut bakarriko luken. Gauza bat kontatuko ditut. Oñatiarrak ez dira oso inteligentiak. Mot xamarra dira. Hori bai, jaizale amorratuak badira eta umorea ez zaie falta. Hemen izarra, eta honekin batera badakizu zer datorren, ezta? Hementxe, 50 euroko bonua prest daukagu herritarren artean banatzeko. Oñatiko txanda merkatari elkartearen eskutik, gure erronka gainditzen duen, kuadrillari emango dizkiogu bertako komertzioetan trukatzeko erabili ahal izango dutena. Gaurkoan zein erronka gainditu behar izango duten oñatiarrek, ibiliko zarete hortxe pentsatzen, ezta? Ba, ez dizuet aurreratuko, hori bai. Oñatiarrak dardarka jarriko ditugu. Bueno, bikote, gurekin jolasteko presa dute. Bai. Herrien arteko trivial pikean ari gara jolasean, 3. denboraldian eta Oñatin gaude ondo dakizuena moduan, zuek Oñatin alde dena emango duzu, ezta? Bai. Dena eta gehiago. Bai. Oñatik irabaziko du trivial pike hau? Bai. Asko dakizu ez zuek Oñatiren inguruan? Bueno. Nik esandako galdera zuzen asmatzen baduzue, Oñatik puntu bat gehiago edukiko du, eta ez baduzue zuzen asmatzen puntu bat gutxiago, Vale. Erresponsabilitatea handiko ardura da, ezta? Bai. Uste duzu asmatuko duzuela? Bai. Bai. Eta Oñatiko zeren inguruan gustatuko litzaizuek zuei, nik zuei galdera egitea. Zakitx. Zugurezuna. Zer da Oñatin inguruan gehien dominatzen duzuena edo dakizuena, zeren inguruan dakizuen? Txorimaluak eta jai. Txorimaluak eta jaiak? Bai. Seguro? Bai. Ba, sorte izango duzu ze hauxe da zuen trivial pikeko galdera. Nola du izena Oñatiko txorimalo berriak? Mari Castaña. Mari Castaña. Bai, Mari Castaña. Seguro? Bai. Ez da animali bat? Ez. Ez dago horrelako txorimalo buru handi bat animali badena? Ez. Nik uste Mari Castaña dela. Mari Castaña. Eta nolakoa da Mari Castaña? Ba, uste dela mama bat, eta goixan da buruan zerbait dako uste. Bai, Eta hori berria da? Noiz agertu da hori Oñatiko kaleetan, ba? San Martingo jaixetan. Oin dela gutxi, ez da? Bai. Hori da orduan. Bai. Seguru zaudete? Bai, oso zen. Hori markatuko dugu erantzun zuzen bezala? Bai. Ez baduzu asmatu, puntu bat gutxiago, Bai. Bale, hori asmatuko dugu, ikusentzuleak etxean, pantailan bestalde daudenak ere
pentsatu ezazela zein izango den beraientzako erantzun zuzena, eta berehala ikusiko dugu asmatu duzuen edo ez. Eskerrik asko, agur! Agur. Hemen baditugu gurekin jolasean aritzeko beste bi neska oñatiar prest zaudete? Bai. Egin dituzue beroketak? Bai. Ze beroketa egin dituzue gurekin Trivial Pikean jolasteko? Ba, Korrika egin duzue, lusaketak egin dituzue? ez, Ez hemen burua eduki behar da bixi-bixi, ezta? bai. Bueno, bikote, onak zarete zuek trivial galderak erantzuten? Ez dakizeran hori. Ez duzu inoiz horrelako trivial galdera eta mai jokoetan jolastu ala? Ez. Ez, ba gaur orain jolastuko duzu gurekin eta oñatin alde dena emango duzu eta gehiago, ezta? Bai. Bueno, hemen txedoa zuentzako galdera. Zein urtetan sartu zen Oñati Gipuzkoan? Oindala egun Izer diotza galdera delako saia, baina lasai. Ez naiz pertsona txarra eta 4 aukera emango dizkizuet. 4 urte esango dizkizuet eta zuek esan beharko didazue. Zuen ustez, zein urtetan sartu zen Oñati Gipuzkoan, bale? 1955 urtean sartu zen, 1979 urtean sartu zen, 1953 urtean sartu zen, edo 1985 berrogeta bost, edo. Mila bederatziehun eta berrogeta bost. Zer zarete bikiak? Ez. Dena erantzuten duzu batera. Zein urtetan? Mila bederatziehun eta berrogeta bost. Seguru zaudete? Bai. Badazpada esango dizuet berriz, bale? Zein urtetan sartu zen Oñati Gipuzkoan? 1945 urtean, 1975 urtean, 1953 urtean, 1955 urtean. Zein urtetan? Ba hori. Berrogeta bost. Berrogeta bost. Seguru zaudete? Bai. Bai. Ba, puntu bat gutxi. Ba, puntu bat gutxiago, ez da? Bai. Ba, hori markatuko dugu. Oñati Gipuzkoan, 1955 urtean sartu zen. Ikusiko dugu asmatu duzuen edo zuek uste duzue? Espero baiet. Espero baiet. Oso ondo, ba, ikusiko dugu. Segi ondo. Agur. Agur. Gauza bat aitortuko dizuet. Torpea banaiz, baina Oñatin beste estropozu ez ditut Debagoieneko gainerako herrietan egin. Ez dakit, Oñatiar txantxiko hauek, jaizale eta humorezaleak badirela esan dugu hasieran eta tramparen bat edo beste jarri didaten. Hori ala baldin bada, prestatu daitezela. Ze ederra naiz bane. Hor ikusten dut mutil kuadria bat eta gure hurrengo lehiakideak izango dira, ez dakiguna da, bisibiliko diren ero eskuadria, zer moduz? Ondo zabiltzate, gurekin jolasteko prest, hemen Oñatiko kalean barrena egin dugu zuekin topo, eta nik uste dut gurekin jolastuta zuek galderaren erantzuna jakingo duzuela. Bai. Jakintxuak zarete? Bueno, Asko dakizue Oñatiren? ba, izan leke. Zen badakizue? Bastante. Batetik 100era, Bertamar. hori da erdia, 150. Berrogeta bost. Bueno. Eta zuek Oñatiren inguruan, zer da gehien dakizuena? Ez dakit, kalian izenak. Kalian izena, oso ondo. Ez dakit. Da, Nik ez dizuet kalean izenen inguruan galdetuko. Nik galdetuko dizuet Oñatiko jente ospetsuaren inguruan. Asko dakizue? Bueno, bai. Nortzu dira Oñatin ospetsuak? Kondia eta kondazia. Kondia eta Kondesa, nor gehiago? Ez dakit, Ruper Ordorika. Ruper Ordorika ezaguna da. Ba, Asko, ezta? txoimaluak. Txoimaloak ere ezaguna dira, eta nik, 4 izen esango dizkizuet, eta esan behar didazue 4 horietatik nor ez den Oñatiko ospetsua. Ulertu duzu, ezta? 4 esango dizuet, 4 horietatik 3 ospetsua dira Oñatin, eta bat ez da ezaguna. Bale? Edo agian ezaguna da, baina ez da Oñatiarra. Bale, orduan, izenak dira. Iker Martínez de Zuazo, Gerardo Elortza, Fermin Etxegoien edo Maialen Aspe. Nor ez da Oñatiar ospetsua?
Utziko dizkizuet 30 segundu bildu eta denon artean pentsatzeko. Berriz hartu mikrofonoa zuek. Berriz egingo dizuet galdera, Ondo jarri goian, entzuteko denok, ondo, Venga. Nor ez da Oñati Arrospetsua, Iker Martínez de Zuazo, Gerardo Elortza, Fermín Etxegoinen edo Maialen Aspe. Fermín Oñati. Pentsatu duzu ja? Maialen Aspe. Berriz esango dizuet, Nor ez da Oñati Arrospetsua, Iker Martínez de Zuazo, Gerardo Elortza, Fermín Etxegoien edo Maialen Aspe. Aspe. Bai. Bakizue? A ber. Orduan, galdera ingo dizuet, hartu zuek eta ozen esan, Nik esango dut bat bitein, eta zuek ozen esan beharko dira zuen horrezten. Bale? Nor ez da Oñati Arrospetsua. Iker Martínez, ez begiratu, erantzuna mendagota, Iker Martínez de Zuazo, Gerardo Elortza, Fermín Etxegoien edo Maialen Aspe. Bat bitairu, zan altu? Maialen Aspe. Zergatik? Esako ezaguna egin. Eta besteak bai? Bueno, Maialen Aspe arraro, diferentzia dagoen. Diferentiana da, olakorik ez dago Oñatin. Ez tozu uste. Bueno, horixe markatuko dugu kuadria eta ikusiko dugu. Ia asmatu duzuen edo zuek zer uste duzue baietz ala ezetz? Baietz. Puntua lortu duzuela Oñatiren alde. Hirugarren denboraldi hau Oñatik irabaziko du? Bai. Duda gabe, ezta? Haupa Oñati? Bai. Haupa Txantxiku? Haupa Txantxiku. Xexauk? Xiklixauk? Oñatin bambua xauk. Venga, kuadrilla, gero arte agur. Bueno, hirukote, gurekin jolasteko presa dute? Bai. Bueno, asko dakizu ez zuek Oñatiren inguruan? Ez. Ez dakizue asko? Ba, kasu honetan, trivial pike honetan lagungarri izango da ze Oñatiaren inguruko galderak egiten ari bagara ere, gure trivial pikean badago bat, Debagoieneko beste herri batekoa dena eta egokitu zaizu zuei. Oso ondo. Eskoriatzan egonda zaudete? Bai, atzetan bai. Orduan, erantzuna jakingo duzue galdera. Komeni. Komeni ez da. Bestela Oñatik puntu bat gutxiago dukiko du, Sentillot. Oñatiar guztiok hemen sentitzen dute. Bueno, hauxe da galdera. Zein da Eskoriatzako alkatearen izena? Pista. Pista bat, gu badauzkagu komodinak, eta gure komodinen artean egin dezakezuena da mugikorra tera, eta mugikorrean begiratzeko aukera emango dizuet. Vale. Baina izango dituzue, 50 segundo, Ados. Bat, bita hiru, bizkor. 50 asko da, ez? 25. Ba. Eskoriatzan egon eta ez dakizuen nola duen izena Bai. bertako alkateak? Jose Ramon Bizarreta Alegría. A ber, esan berriz? Hau. Hau, hemen ez da gertzen, horra gertzen da izena, Jose Ramon Zubizarreta Alegría, ez? Hain zuzen. Hain zuzen. Bueno, markatu dugu eta ikusiko dugu ja asmatu duzuen edo ez, eskerrik asko agur. Esan dugu Oñatiarrak moxa marra direla, ez da dira hemen inorra zerratu, umorea delako gure saioko protagonista nagusia, baina moxa marra dira, argi gelditu da. Ez diegu komodina erabiltzen utzi, telefonoan begiratu, eta zer pasatu da? Ai, argi eta bisibili behar dela gure trivial pike honetan. Bueno, gurekin trivial pikean jolasteko prez, seguru nago Oñatin alde dena emango duzula eta puntu balortu, ezta? Bai, claro. Arantzazuko santutegia ondo ezagutzen duzu? Bai, bastante ondo. Askotan egon zara? Bai. Eraikineko detaile guztiak ongi dakizkizu fijatuta? Bai? Gustu baiet. Ba, horretxen inguruan egingo dizut nik galdera, ez? Arantzazuko santutegian zenbat apostolu daude? 14. Ez duzu gehiegi pentsatu. Beti izan da hola, ez? 12 Ez dakit. gehi, o... Oraindik ez gara igo zenbatzera zenbat dauden, Nork egindakoak diren badakizu? Oteizak. Hori da, Oteizak eta 14, seguru zaude? Bai. Esaten baldin badizut bi aldiz pentsatzeko batzutan lehenengo hori ez dela zuzena izaten? Nik uste ziala 12 apostolu, gehi, beste bi. Uste dut. Eta 12 gehi bi da, 14. oso ondo. Hori markatuko dugu erantzuten bezala, ba, zuek etxean ere, egin zuen kalkuluak, eta bestela bisita bizkor arantzazura, eta jarri erantzuna. Berela ikusiko dugu asmatu duzun edo. Eskerrik asko, agur!
Bikote, galderatxo badaukani zuentzako. Eman buelta etxean dotore agertzeko, Hemen Debagoieneko herrien arteko Trivial Pikaren 3. denboraldian ari gara, zuek Irribarretxo gurekin parte hartzeko prest, ezta? Bai, zer remedio etorri naiz ni. Asmatzen baldin baduzu, oinatin alde puntu bat lortuko duzue, eta ez baldin baduzu asmatzen puntu bat galduko duzue, Zer uste duzu zuek? Saiatuko zarete asmatzen galdera? Zeren inguruan galdetzea gustatuko litzaizuek nik zuei? Ez dakit oinatiko puntua. Bueno, oinatirekin zerikusia daukan galdera bat egingo dizuet, baina zehazki Debagoieneko beste herri batekin ere badauka lotura, Prest zaudete? Bai. Bajarri belarriak bixi, hemen da bat zuentzako galdera. Debagoieneko zein herritan egin dute oinatiarren antzezpena? Hau da, Debagoieneko herrin batean horrelako imitazio batero egin zuten oinatiarrak, zeintzuk zareten, nola hitz egiten duzuen, zein pertsona ezagun dauden, sare sozialetan viral egin zen. Zein herritan? Esan zuk. Atxabalta. Zergatik esan duzu Aretxabaleta? Ba, ez dakit lagu. Hor atzean daude lagun batzuk. Ezagutzen dituzue? Komodina utziko dizuet beraiei galdetzeko, kontsultatzeko aber Aretxabaleta den edo ez. Nahi duzu erabili komodina ero markatu egingo dugu erantzun zuzena? Markatu. Markatu egingo dugu. Bale, orduan. Debagoieneko zein herritan egin dute oinatiarren antzezpena? Atxabaltan. Ba, hortxe markatuko dugu erantzuna eta ikusiko dugu zuzena den edo ez. Ez baduzu asmatu puntua gutxiago, Gero oinatin atera kalera eta zer esango dute herritarrek? Ba, nahi dutena esateko, ez da? Bueno, bikote, eskerrik asko gu markatu dugu Aretxabaleta eta berehala ikusiko dugu asmatu duzuen edo ez. Agur? Bueno, hemen txesurekin ere egin dugu topo oinatiko kaleetan barrena, beti bezala, eskuzabalik hartu gaituzte gure Trivial Pike honetan eta badaukagu zuretzako galdera bat. Asmatuko duzu? Bai. Oso ondo, hori da jarrera, espiritua, bai, autoestima oso altu. Gero guk agian autoestima hori iztu bizian lurrera botatzen dugu, baina bate daki. Asko dakizuzuk oinatiren inguruan? Ez. Autoestima, esan dugu, goian, behan, nik galdera badaukat. Oinatin badago moneta propio bat, eta nik galdetuko dizut moneta propio horrek nola duen izena? Bantxe, teo naiz, baina esango ez dazu, txantxikoen ingurua doiala, oza, que esango txantxiko monedia esango dela. Adi egon behar da, Goiena telebistara, Goienan informazio asko ematen dugu, baiara begira oinatin eta ez jakitea, nola esan duzu? Txantximonedia. Txantximonedia. Zergatik uste duzu txantximonedia dela? Ba, esatik txantxiko iburu esango ez dazu bala. Baina dena ez da kontatu behar, gure sekretuak gorde egin behar dira. Bueno, hori markatuko dugu erantzun zuzen bezala? Bai. Bai. Bale, orduan, oinatiko monetaren izena txantximoneda da, ezta? Bai. Edo ez? Ez dakigu? Ez dakit. Ikusiko, horixe markatuko dugu eta berehala jakingo dugu asmatu duzun edo. Eskerrik asko, agur. Agur. Bueno, eta musika kontuak ere gure Trivial Pikean izango du, eta guretzako badaukagu oinatiko musika taldeen inguruko galdera bat zuretzako badaukagu. Asko dakizuzuk? Bueno, ez asko. Nik galdetzen baldin badizut, nola duen izena azkenengo bolada honetan goia jo duen oinatiko musika taldeak, zer erantzungo zenuke? Hori zari izan duztasuna, Bai? Ez? Hori da galdera, nola du izena oinatiko musika taldeak, zuk esan behar doztazu, nor den? Zukena. Ez dakit, nire galdera da. Nola du izena azkenengo bolada honetan, goia jo duen taldeak. Hori da edo ez, esan. Esan erantzuna, zukena gu jarriko dugu. Bueno, zukena jarriko dugu erantzun modu, zukena jarriko dugu. Amarrat. Seguro amarrat? Gure taldea, bai. Amarratze do zukena, zuk esan da biotako bada zuzena. Bai, zukena. Zukena. Ba, zukena markatuko dugu eta ikusiko dugu ia asmatu duzun edo. Eskerrik asko. Agur. A ber, oinatiarrak esan dugu saio hasieran unibertsitatea bertan sortu zela, baina ez dakit motza diren pixkatxo bat, Musikaren inguruan galdetuko niola esan diot, ez dut inolako tramparik egin, argi gelditu da dila hemen mundu guztiaren aurrean, eta gero ez dakit, engildu egin den, beldurtu egin den, lotxatu egin den, baina ez dugu tramparik egin, argi gelditu da dila. Eta badaukagu gure beste galdera, izarra bestekoa ez, honek ez daukalako trukean esaririk, baina bai, gure argazkiaren galdera. Asko dakizu ez zuek oinatiko eraikinen inguruan? Bai. Bai, zenbat? Ba, desente. Batetik 100era? 100. Oso ondo orduan, oinatiko eraikina jakingo dituzue ez?
zein galaitakoa diren, nor sortutakoa diren, Hori ja... horren beste ez? Ez. Nik erreza jarriko dizuet eta argazki bat erakutsiko dizuet, baina zuek esan beharko didazue, Oñatiko, bereziki leiho bat erakutsiko dizuet, guk leihoak erakusten ditugulako, Oñatiko zein eraikinetakoa den leiho hau. Ados? Vale. Leihoak ongi kontrolatzen dituzue? Bai. Asko ibiltzen zarete leihotik kuskusian? Bueno, pikin bat, ez? Bai, ez da? Oso ondo, oso ondo. Bueno, ba, hauxe da argazkia. Ondo begiratu, Vale. Ja. Santan Antzokia. Zergatik esan duzu Santan Antzokia? Uste duzue? Bai. Hemen musika eta guzti hau zera, hau patxe beste filmean sartu gara bere derrepente edo ongi etorri beroa egin digutena hemen Oñatin. Santan Antzokia esan duzu, asko egon zarete zuek hor barruan? Bai. Orduan uste duzue horixe dela. Bai. Ez daukazue inungo zalantzari. Ez. Seguru. Bai. Eta nik izaten baldin baizuet ez dela Santan Antzokia? Ez daki. Ba. Ba, Oñati puntu ba gutxiago gure trivial pikean, ezta? Bai. Bueno, horixe markatuko dugu erantzun zuzen bezala? Bai. Ba, hortxe ikusten zuleok zuek egin zuen apustuak ere bai, eta hirukote honek esan digu, erakutsitako leihoa Santan Antzokia dela. Ikus dezagun, ero oraindik ez, berehala bai behintzat, asmatu duten ero ez. Eskerrik asko, agur! Agur. Ba, hementxe baditugu, badaukagu kuadriatxo bat gure erronka, gure galdera izarra gainditzeko gai, edo ez dakit gaindituko duzuen erronka edo ez? Bueno. Alegin egingo duzue? Hombre. Bai, ez da? Zein erronka gainditzea gustatuko litzaizueke? Ez dakit, errekara sartu eta lausa paburu atera, edo zein erronka? Argazki bat normal. Gure saioa ikusi duzue ja eta badakizue gure erronketan selfie bat dagoela, ezta? Bai. Bueno, Oñatin ongi etorri beroa egin diguzue eta errez jarriko dizuegu. Selfie bat nahi dugu, baina gutxienez 10 lagun agertu behar dira argazki horretan, ados? Vale. Vale, eta 10 lagunak lortzen baldin badituzue selfie horretan, 50 euroko bono emango ditugu, bertako txanda merkatari elkartearen eskutik, Oñatiko komertzioetan gastatzeko. Vale. Bixi ibiliko zarete? Hombre. Korrika asko egingo duzue? Asko. Gure kameralari Luken Ugarteburu sufrituko du? Bueno, bera entrenatzailea da, entrenator, orduan forman dago eta egingo du korrika, ezta? Bueno, utziko dizuet mugikorra, ongi zaindu, Bai. Grabatzen jarriko dugu. Oso ondo. Nola? Oso ondo. Grabatzen jarriko dugu, zuek grabatzen joan, nork eramango du? Bueno, zuek eraman, zuen burua grabatzen joan, mikrofono utziko dizuet, zuek esaten duzuena ere entzun nahi dugulako, eta argazkia ateratzeko zuriari eman beharko diozu. Bai. Eta argazkia ateratzeko zuriari eman beharko duzue. 2 edo 3 aldiz. Hemen itxengo dizuet. Ados, erronka... alden bizkorren egin behar da. Erronka lortzen baldin baduzu, hemen itxengo dizuet 50 eurokin. Bale? Bonoarekin barkatu. 3, 2, 1, animo! Mire, fan korrika. Nora goiaz? Dale. Mireia, karreteratik ez! Ez. Lehenengo men. Patxua. Ez da uino ez. Ez da uino ez, Para sola. Joder. Que 10 pertsona batera. Velocidade txantxiko gurasoa dira. Pertsona nahi du. Goienatik fotan eta golara ja. Goiena? Baina ze? 10 pertsona nahi du fotoa eta tarateko. Lampos, este bot. Zupipa non dau? Joder. Quiero operar dutxea con francesia.
Kaixo. Kaixo. Elene! Atara fotoa gurekin! 10 pertsona foto eratu dira frantesa. Zenbat hauz? Ea, gurekin kontauta baita. Zenbat ara? Atarazuk! Ba, 14. Bi aldiz hola jo. Ez justu. Ba, hori baina jan imi gara. Ostia, macho. Zuek nola esplikaren dugu kau? Kanik frantzesekoari? No, que... Beste hilaukoak ez dauz, orduan... Ostia, puta. 14. 10 baino gehiago, ezta? A ver... Kriston kuadrilla. Ez moduz, arraza? Ondo, bai. Erronka erraza izan da edo zaila izan da? Ez amurra. Ondo. Bueno, irabazi duzue eta hementxe badaukazu zuek 3 hilabeteko epen mugan, Oñatiko Erakutsi kroketan. karteri esker, Oñatiko komertzioetan trukatzeko aukera. Zertan trukatuko duzue? Ba, igual, ez aik. Bai. Orain behintzat arnaz hartu, ultra oska bat ere hartu, nik egingo izkietu orain gure entrenator kameralariari mimo batzuk, arnaz hartu dezan, eskerrik asko kuadrilla, eta aupa Oñati! Aupa Oñati! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go! Ba, ikusi duzue hori etxek izan dira gaurko gure Trivial Pikeko galderen erantzun zuzenak. Zenbat asmatu dituzue, Oñatiarrek baino gehiago, gutxiago argi dagoena umorea protagonista dela gure saioan. Eta orain beste momentu on bat ikusentzulentzako eta bereziki Oñatiarrentzako denok jakin nahi dugu eta gure rankina bero-bero dagoen une honetan, ba Oñatiarrak rankingeko zein postutan dauden. Non egongo ote dira? Ikusi. Argi gelditu da bai beste behin Oñatiarrak badaukatela umorea, jaizaleak badirela. Inteligentzia puntuan eta argitasunean, zuei utziko dizuet erabakitzen, argi geldituten argiak diren edo ez diren argiak. Primeran ibili gara eskuzabalik hartu gaituzte eta urrengo astean zure herrian edo zurean ere eskuzabalik hartuko gaituzu ezta. Hortxe badakizue oraindik zure herrira ez bana izeldu, burua bixi jarri, martxan jarri, berehala izango naiz eta zure alboan Trivial Pikearekin. Bitartean, bi urri izan, baina ez oso, eta ondo segi. Aio! 1, 2,